Pentsatu duzu inoiz noraino den jasangarria gure eguneroko bizimodua? Urtero, milioika tona hondakin sortzen ditugu, eta planetaren baliabideak berriztu daitezkeen baino askoz azkarrago kontsumitzen ditugu. Kaixo, gaur GJH12ari buruz hitz egingo dugu. Hau da, ekoizpen eta kontsumo arduratsuari buruz. Datuen arabera, munduan ekoizten den janariaren heren bat zakarrontzera doa zuzenean. Horretaz gain, gure erosketa ohiturek CO2 emisioak biderkatzen dituzte. Baliabide mugatuko planeta batean ezin dugu mugarik gabe kontsumitu. Eredu honek porrot egin du. Baina nola aldatu dezakegu hau? Erraza da, 3Rren aragoa aplikatuz. Gure webgunean txertatu dugun autoebaluazio testaren bidez, zure kontsumo ohiturak aztertu ditzakezu minutu gutxitan eta hobetzeko gomendio praktikoak jaso. Aldaketa txiki bakoitzak balio du. Kontsumitzaile gisa boterea dugu gure ingurua zaintzeko. Sartu gure webgunean, egin testa eta hasi gaur bide jasangarria. Eskerrik asko eta hurrengora arte.